Aipatu nahi nunez, Espainiako selekzion, ibi zinela, Bai. eta zer moduzko esperientzia da, ez? Ja da nolabait herrialde oso bateko oberena, ez? Suposatzen da. Eta zer moduz izan zen talde hortan sartzia, giro hortan ez, pentsatzen dut ere hor igual nolabaiteko lehia gehiago bazagola edo ez? Bueno, minio, egia duk, nigo nokenin beti arronongi gustera gona gehi, jendikin eta hori hor, karo, jendia hor jaduk arron profesionala eta errespetu hau nitzio kondukuri eta hor ez duk ekipo bat imezala, ekipo bat inagoen guzia batera eta igual sortzen altuk zera, rozik eta zera. Bertzaldera baita ez, pentsatzen dut. Laguntasun, aneitasun. Hori duk baita ere, selekzion duk, mina bueno, azkenin kointzitzen modu goniztan laguntasun ere egiten duk, eta nik batxi lagunak selekzion eginak, pues etzakit gaztetatik, gero Biramorros, Baleo Rivera, eta horiek arron lagunak, eta horiekin egoten alnauk lagunekin bezala. Eta beti arron ongi tratatu izan hau minio, egia duk inoiz ez dit selekzion izan rol bat egonokenin beti rol sekundario batin, laguntzeko pixkot, eta ez nin pausua teman entzina, eta azkenin, pues, kanpora. Eta zuk hori nola hartu zenun, eta izan zen pixko bat ere zure ez naia bino... Ez, egia erran ni hortan nahiko eskarratik erraten diz naukela batera ambiziosoa zen, batzutan alrebes maten dik, ze ni gezurra maten dik, batzutan atetzen joan selekzioko lista, eta ez niokenin egoten nioken konten, batzutan alrebes, segun nola... Bai, ez nioken sentitzen, ez nioken sentitzen selekzioko parte bezala, joatekin. Aitzinekin ongi, eta entrenatzen ongi eta hori, baina beti sentitu izan lauk... Ez barruko... Ez nukleoko, ez beti... ez dit importantzia. Zeba uste zuzuk sentitu duzula? Pues nik uste hori... Nire kulpa dukela, nik gala pentsatzen dit. Nire kulpa edo nire mentalidad, ez kulpa, baina nire mentalidadin gauza, ez? Igual, entrenadorik hori ikusten ditek. I joan, eta, bai, derrisitas, entrenas bien, eta zera, baina ez duk nahi hori espaitek ikusten, pues igual horrek ere, bose hori edo zera, igual horrek ere eratni, pues bizakar bari bertze bat. Ambizio gehiokin, ose gehiokin. Nik uste hori dukela, edo, osimaz, karo, egia duk nire postu nire jokalari agitzonak izan txistela nire intzinetik. Bosei, pues, munduko benetako, gordon, klaro, zaila izan dit. Osartzeko zaila izan dit. Gero, aipatu duzu, ez igual sentimendu hori edo, zuk nola hartu zenun ere, zuk izaera gitze euskalduna duzu, Espainiako selekzion sartze hori. Eta han igual, nik pensatzen dut, ez dakit, Madrilgo batek, igual sentimendu gehiago izanen dula, ez? Bai, klaro. Boa, eta nik, ni egonok selekzion 13 urtetatik. Urte guzik intxit. 13, 14, 15, 16, 17. Urtero selekzion egonok. Kategoria guziek intxit. Karo, kategoria, nire adineku egin. Zan nik batxit lagunak inak hor, bizi guziko lagunak, Karo, adibidez Makeda duk Toledokoa, eta hori bandera himno batzekin azte jo negarrez. Eta nik enbidia pasatzen, Negarratik, karo, niretako duk ekipo, balamanak ekipoa. Nik ez dit, eta nik aierik, karo, saiatzen egin hori esplikatzen, Nik ez dauk espainola sentitzen. Espainola nauk, pues, Espainian gaitxukelako, eta nahi duken guztia, bai, espainolan gaitxuk. Guk ez digo sentimentu hori. Diferentziatzen digu gure kultura euskalduna, gaitxuk horrekin... Egia duk, nik ikurriña eta ere, ni ez naukela banderako zera, hori ere egia duk, ez nauk patriota. Ez nauk patriota, ni sentitzen nauk euskalduna, minio kultura aldetik, ez nauk sentitzen euskaldun patriota. Hori duk. Ni ez nauk independentista. Lehen gaztetan, bai, baduk hori buru, independentzia, ez nauk independentista, edo ez dit hola pentsatzen. Ni, bale, Espainia, onartzen dit, beti erraten duk, Euskal Herria duk nire familia eta Espainia nire familia adoptibo bezala, loko zerbait pentsatzen dit. Bai. Osa, Espainia barne gaitxo, klaro, guk ez digo, nik benpin ez dit. Hemen haunitz pasatzen da hori, onartu jendela, bina nik batxit laguna kuadrillan eta, sentitzen jokena espainolak, pues de puta madre, ez di jendia epaitzen horregatik, nik uste dit hori gainditzen hasi barra gaitxokela eta kultura
batez ere kultura eta euskara eta zera hortik banando, politikatik pixkot banando, eta nik uste hori sanua dela. Baina, bueno, hori duk nire zera. Eta, imaginazak, joatekeen arata, 16 urteta, juvenil, eta Toledokoa, eta Kordobakoa, eta nitz, pues, hango herritako, eta oye, pero lagun bat badil, arron laguna gainera, Cordobako Agustina ziento que, pero es cierto que bai con pistola. Pentsatzen dut, gainera urte hoiketan. Seri erraten ziteke, galdetu, bai, egitea ze kontatzen ziteken, ahiri. Bai, eta ze haietzen zen. Eta diskusio pila, baina, kara, nik erraten nioke, nik ez dit, nik enteintzen de gure aintzineko generazio, pues nera atxan adineko eta hori, Espainian kontra zati sentimentu hori, haiek bizitu izan joztena guk ez txio bizitu. Haien, pues, hori, euskaraz ezin ikasi, ez da gize, euskalduna zatetik ezki behitu, polizi emengo guardia zibilak eta, karo, hori guk ez tio bizitu. Orduan guk, ez da berdina. Guk atxuk bertze generazioa, guk ez tio sufritu, euskararen kontrako jauz. Igual, umetan, ez gaitu, guk hori ez tio sufritu, guk euskaraz handiko eskura, eta alere, magezurra maten mina denak erdara zaitzen txuk. Bai. Orduan, karo, hori diferentziatze behar digu, zaila. Igual neratxak zaten, neratxak ez dik, neratxak generazioko zaten alduten pentsamendu hori Espainian pixko kontra, nik hori izti, ze gainera nik Espainian selezioen egon gaitxuken inta hori, beti arraun ongitratatu izan, eta inoiz itzeetek erran. Zure pertzepzioa ere desberdina dela, igual segura eskire, bai, giro hortan ez den. Bai, nik ez dit inoiz problemarik izan horregatik, eta nire mindegia Elizaga, iriarte saldiaz, garro txipian abaz, arozamena. Horre Espainia gutxizioko. Eta solazten eta hori, diskusiok eta hori lagunaken, plan de broma. Bai, eta ja giro nolabait distendido batin. Bai, eta gainako itxua gaitxu, ze hemen Nafarron denetako badu, batxuk espainola, batxuk euskaldunak, batxuk nafarrak, denti badu. Gainera badaun hitz ere baztertakuk, ez? Baztertako estremo guziek, Iruña joaten jaiz, hor badu kopuz, eta badu bertze aldeko. Bai, hemen